Bisontea bezain indartsua izan nahi baduzu, etzazula bisonterik jan. Jantzazu bisonteak jaten duen gauza bera. Hemen natorkizue ipuinez jositako liburu batekin. Izenburua bizitzeko irrika. 20 ipuin baino gehiago datoz liburu horretan. Batzuek dira nik txikitan etxean entzundakoak. Beste batzuek dira lagunei ikasitakoak. Adibidez, Sheikh Ahmed Bahia eta Igor Barandieran lagunei ikasitakoak. Beste batzuek dira han eta hemen aurkitutakoak. Adibidez, Ameriketako indioen esaerak, Buda maisuaren parabolak, Txina zaharreko ipuinak, eta bar. Eta, klaro, noski, beste batzuk neuk ikasitakoak. Adibidez, funtzionarioarena. Ipuin horretan, esan gabe doa koxka elkarteko elkarte batek, Ernarin, egin izan ohi duen lana jendiaren alde. Ipuinik motxenak hasieran datoz, eta bizpairo lerro dituzte. Eta idatzita daude letra handitan, alegia umiak irakurtzen da idazten ikasten duten letra tamainan. Eta ipuinik luzenak atzekaldian datoz, bizpairu horri alde dituzte, eta letra etzanean idatziak. Ipuinek ez dute bukaerako morale jarik, baina esanai aldetikan askok oso sakona dira. Horrek esan nahi du, denontzako ipuina direla, ez bakarrik umeentzako. Gainera, umeek zenbaitetan helduen laguntza beharko dute ipuina ulertuko badute. Hoietako ipuin batek, Meselets izenekoak, ez du bukaerarik. Eta norberak eman berrio asmatu behar du bukaera. Eta badakit, ikastola batian landu dutela ipuin hori, literatur tailer gisara, eta funtzionatzen dutela. Personaiek, ipuinetako personaiek, ika erabiltzen dute. Eta ika hitz egiteak gatza eta piperra ematen dio kontakizunari. Lehenengo orrialdean QR bidatoz. Eta ipuinen audioa entzun daitezke QR horiek direla medio. Lehenengo QR-ean liburuko ipuin guztiak datoz. Eta gehiago ere bai. Eta bigarren QR-ean ipuin batzuk besterik ez, baina bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Euskarazko esataria da Pako Izagirre Irure, eta gaztelaniazko esataria da Nagore Redondo. Bada kontakizun bat komentatu nahiko nukeena. Izenburua du Galtzaileak. Eta hor dator kontatua Zumaiko arraunlariei gertatutako gorabehera bat. Gorabehera hori gertatu izan da, gertatzen da, eta gertatuko da, nun nahi eta edon hori gerta dakioke. Baina kontua da, etxera bidean arraunlariek kantuari ekin ziotela, eta badakigu lehenengo kantua zein izango zen. Oso kanta zahar bat, Manuel Beobidek ikasi zuena, eta gero Resurrección Maria Azkuek, alegia Euskaltzaindiako lehenengo buruak, bere kantutegian jaso zuena. Eta Azkuek dio kantutegian, Palestinako arraunlariek ere kanta hori kantatzen zutela. Gero, Irungo abesbatza batek grabatu zuen kanta hori. Fernando Larruker
zuzendaria zelarik. Eta Juanito Donronsori esker dakigu kanta horren berri eta be izan du da kanta horren divulgatzailea. Gero beste kanta batzuek ere abestuko zituzten arraunlariek, eta hoien artean O Sole Mio italiarra. Eta Pavarotti tenoreak baditu zenbait edo hainbat bersio O Sole Mio kantari buruzkoak. Baina badu bat oso berezia, eta da beak lagun artean bere salsan gustora inolako presioik gabe kantatutakoa eta lizentzia guztiak harturik operan ez bezala. Kanta hori eta kanta zarra dator QR-ean, kontakizun horren bukaeran datorren QR-ean eta audioan. Eta orduan nik usten dut kontakizunak bi kanta horiekin, bi kanta berezi horiekin, kontakizunak eta audioak irabazi egiten duen. Dagoeneko liburua salgai dago Hernanin Dobera Euskara Elkartian, Beasainen Arteka dendan, Tolosan baita ere Arteka dendan, eta Zumaian Aizpurua, Otaino eta Mandala dendetan. Eta badakizue, liburua erosi ala ez, eutsi beti ere bizitzeko irrikari. Sotto fenesta togliare staria, quando fa notte o sole se ne scende. Fronte a te